burutzaldeko kanpainako mezuarekin, ezta? Euskara ikasi irabazteko guztia eta galtzekorik ez. Gure ustez ere asko du irabazteko euskara ikastera animatzen den ikasleak. Euskara ikasteak ate asko irekiko behitizkio gure ustez ere, ala lanerako nola harreman berriak egiteko ere. Eta bistako denez hori ona da guztiontzat, ikasten duenarentzat eta inguruko guztiontzat ere bai, euskal hiztunontzat ere bai. Eta da euskaltegiok noski ongi etorri horixe baita aurtengo ikasturterako 2017-18 ikasturterako gure leloa ongi etorri euskarara, ongi etorri egin nahi dugu ikasle hori guztien, ezta? Bueno, aipatu dan bezala, burutzaldeko euskaltegien eskaintza askotarikoa da, eta oparoa, eta iruditzen zaigu euskara ikasi nahi duen burutzaldeko herritarrak baduela nun ikasia eta zer aukeratu da. Lasarteko eta Hernaniko da euskaltegiok ere eskaintza polita daukagu, oparoa, eta batez ere ikasleren neurrikoa. Haren helburuei eta beharrei ahalik eta ondoen erantzuten saiatuko gara. Prest ditugu horretarako 20 urtetik gorako esperientzia duten eta formazio mardula duten irakasle taldeak. Ikaslearen helburuei eta beharrei ahalik eta txukunen erantzuteko. Eta urtetako esperientzia horrekin batera formazioa nabarmendu nahi genuke. Baitakigu formazioa funtsezkoa dela, oinarrizkoa ikas prozesuan txukun lagunduko bazaio ikasleari. Bestela esan da, lehen esan dugu neurriko eskaintza egiteko moduan gaudela, alegia neurriko soinekoa edo jantzia euskara ikasi nahi duen ikasle horrentzako, ezta? Eta horrekin lotuta azpimarratu nahi genuke, oso pozik gaudela aurten ere gure ikasle aberen tituluak lortzeko azterketetan izandako emaitzekin. Azken urteotan, urtea joan, urtea etorri, ala lasarteko Uda Euskaltegian nola Hernanikoan, Euskaltegiko eta Gipuzkoako euskaltegietako emaitzen batez bestekoen gainetik gabiltza. Desinte gainetik gainera. Eta horrek nola ez poztu egiten gaitu ikaragarri, eta ikasleak pozik daude, eta gure pozik, nola ez da. Beraz, ongi etorri egin nahi dugu, titulua lortu nahi duten ikasle ere morroska bat izaten dugu urtero horrelakoak. Gainera, badakizu ere, edo A1, A2 eta B1 mailetako tituluak lortzeko aukera ere izango dute ikasleek euskaltegian bertan lortzeko aukera. Beraz, ongi etorri titulua lortu nahi duten ikaslei ere. Eskaintza zabala aipatu da hemen eta ordutegiak direla eta goizeko 9-tatik gauko 9-ak arte hantxe izango dituzue ikasleek prest ahalik eta txukunen erantzuteko. Modulazioa ere denon neurrikoa, astean 2 egunekoa, hola egunero etortzerik ez daukanarentzat, astean 5 ordu, 2 egunetan, edo gehiago landu edo nahiko lukenarentzat, 10 orduko modulua astean 4 egunetan etorketa. Eta gaurko bizi modua nolakoa da badakigu eta jende askok ez du hurbiltzerik izaten eta haientzako ere autoikaskuntza ere badaukagu. Baina baita ere jakina ongi etorri egin nahi diegu titulua nahi ez eta bestelako helburua duten ikaslei ere, ezta? Euskara mantendu, txukundu, aberastu edo hobetu nahi duten horrelako asko ere izaten baita, dena ez baita titulua. Eta horientzat ere nola ez baditugu neurriko jantziak eta soinekoak taldeak. Bestelako jarduerak, jarduera akademikoa edo eskolak alde batera utzita, bestelako jarduerak eta ekintzak ere antolatzen ditugu. 11 horrelako, horien askoren helburua da, izaten da, euskara praktikatzea, erabilera bultzatzea, azken batean, ezta?
asteburuko barnetegiak, bisitak, txangoak, tailerrak, mintza laguna moduko ekimenak badakit herri guztietan badaudela, lasarten esate baterako solaskide dago, Hernanin gure artean euskeraz, gero kafetertulia ere badaukagu Hernanin, udal euskaltegiak ezin aipatu gabe zen, udal euskaltegiak antolatuta eta kudeatuta, kafetertulia izaten da euskera praktikatzeko astean behin herriko kafetegi batean, kafe baten inguruan. Ongitorri egin diogu askori, eta ongitorri egin diogu bereziki euskaltegira den aldiz hurbiltzen direnik, ezta? Iaz horrelako desiente izan dituen, askotan pentsatzen da, gero eta ikasle gutxi, baina gero eta ikasle berri gehiago ere arrimatzen da, eta horien artean migratzaileak ere baziren, eta asmoa dugu, edo esperantza dugu horten edo horrelako gehiago izateko, eta hori ongitorri egin eta eskerrak emaniko genizkieke egiten duten aleginagatik eta egiten diguten ekarpenagatik. Eta hori bereziki esan, bukatzeko baina Uruntzaldeko kanpainako lelora itzulita, euskera ikasiz irabazteko guztia eta galtzeko ez asko dutela irabazteko, guk esango genuke jakitun direla, euskerak ate asko irekiko dizkiela hala lanerako nola harreman berriak egin eta harreman sare berriak osatzeko. Eta hori, lehen esan dugun bezala, ona da guztiontzat, hasi berrientzat, eta inguruko guztiontzat ere bai. Eta hori gure paketik edo. Aekari dagokionez, esan beharra dago, orten guretzat urte berezia dela, izan ere Uruntzaldeko herri guztietan euskaltegia daukagu. Lehen aipatu bezala ez dut oso errepikakorra izan nahi, baina Andoainen egoitza berria izango dute, eta horrekin lotuta aipatu nahi dut inaugurazioa izango dela irailaren 13an arratsaldeko 6etan, beraz, gonbidatuta zaudete guztiok bertara. Eta bestalde urteetan ere euskaltegi berria izango dugu, eta hemen ere inaugurazioa egingo dugu irailaren 26an arratsaldeko 7etan. Beraz, deno gonbidatuta zaudete bertara. Aipatu bezala matrikulazio kanpainari ekin diogu eta iraila osoan zehar izango du jendea izena emateko aukera. Informazio gehiago nahi izan ez dugu ere Aekaren webgunea sartuta bertan eskuragarri dago. Eta ikastaroei ekingo diegu urriaren 2an eta ekaina bukaerara arte iraungo dut. Horretaz gain, gure eskaintzari dagokionez, Josuak aipatu duen bezala, gurean ere oso eskaintza zabala daukagu. Ordutegia oso malgua da eta modulazioak ere modulazio ezberdinak ditugu. Ohiko taldez gain, ditugu aixa taldeak, guraso taldeak, praktika jarduerak ere antolatzen ditugu, mintza lagun, esaterako Astigarragan, Urnietan, Andoainen, Usurbilen, batez ere hauek dira euskararen erabilera bultzatzeko, euskara praktikatzeko oso garrantzitsuak. Eta, ohiko taldei dagokienez, esan beharra dago gurean ikasturte hasieran ikasle guztiei diagnosi bat egiten diegula beraien beharrak zein diren eta helburuak zein diren jakiteko, eta horren arabera ikasleen beharretara egokituta eta taldearen beharra egokitutako klasea ematen ditugu. Beraz, argi dago denontzako eta helburu ezberdinak betetzeko edonorentzat dagoela lekua Aekan. Gainera, horrekin lotuta ikusi dugu emaitzak ere txukunak izaten direla, izan ere ikasturte amaieran ikaslei balorazio bat egiten pasatzen diegu eta balorazioak oso onak izaten dira orokorrean. Eta bestalde gure eskaintzari lotuta edo, honekin zer ikusia du, udalei eskaera bat egin nahi diegu langabetuentzako eskolak eman ahal izateko, ikusten dugu hor beharra dagoela eta udalei laguntza implikazioa edo eskatu nahi diegu hori aurrera atera ahal izateko. Horretaz
gain, prezioi dagokionez edo, esan beharra dago ere, aurtengoan ohiko taldeen prezioak ez direla aldatu, prezioa mantendu egin da, eta auto ikaskuntzan igoera txikitxo bat izan dugu. Baina, lehen aipatu bezala, diru laguntza euskara ikastera datozenek diru laguntza jasotzeko aukera izango dute herri guztietan. Eta horrekin lotuta, AEKaren gure helburuetako bada aurrera begira doakotasunaren bidea jorratzea. Pentsatzen dugu euskara ikastera hurbiltzen den horrek euskara ikasteagatik ez duela zertan ezer ordaindu, eta espero dugu egunen batean doakotasun hori egi bihurtzea. Eta gure leloari dagokionez edo, aurten AEKaren leloa ehuneko 100 afektiboa da, eta pentsatzen dugulako azkenean euskara lehenengo hizkuntza denez eta afektibitate hori edo landu beharreko edo kontua dela, eta besterik ez. Espero dugu aurtengoan ere jende asko gerturatzea euskara ikastera, eta